Tolosako musika bandak antolatu du bandan alardea edo bandan topaketa. Etorri dira Berriozarko banda, joan den urten gukara joan ginen eta elkartrukean, eta Uztaritzekoak ere etorri dira gukin jotzea, zeratik gainea Tolosakoekin nahitatuta daudela edo, eta hola, bakoitzak egin du kale jira bat, beraiek ibilbide Aldezarretiken, ibilbide desberdinetan, guk ibilgea ja hemen Goikaldetik, San Francisco aldetik da, eta denok juntatu gea plaza honetan Alondiga, eta guain emango diogu hasiera kontzertuari. Banda bakoitzak joko du bere errepertorioko abesti batzuk, ordu laurden bat edo 20 minutu, eta gero guk izango gea azkenekoak, eta gero bukaeran denok elkarrekin, eta aprobetxatuz, beste urtetan ere Tolosa kantarikoekin egin izan digula kontzertuak, eta bere kalez dabiltzatenez, esan digu gugana etortzeko, eta bereiekin besteko jo eta bestu, hiru abesti herrikoiak Isil-isili dago, Eperrak, Salberi etxean, oso ezagunak. Eta behin hemengo amaitutakoan, besteren plani baduzu, ezta? Horre, baskariren bat edo hago. Claro, hombre, gauz horiek bukatzen dira beti baskarikin edo afarikin. Da pixka bat, gure artean ere harremanak eta pixka sendotzeko, eta ez dugu bakarrik lan egingo, aitzeki horrekin parranda pixkat egin beharko dugu.